Vale, bueno, pues no, ne dago berdion ja. Eskerrik asko gonbidapena batik. Vale, bueno, argazki osoa egitea bizi baldintzena eta zehatza eta guzti hori, egungo zaben denbora pilo bat, horrena badaude publikazio ezberdinak, horrena ez dut egin argazki bat zehatza datuetan eta barra iziketan jau argazki bat edo azterketa bat, eta zentratuko naz batez ere kontzeptu batean dela dualizazioarena, iruditzen zaidana dela ba, interesgarria gure proiektu politikoa eta prozesu politikoa pentsatzerako orduan. Eta gero, ba, bueno, galderetan bestela sakonduko dugu beste gauza batzuetan. Bueno, kizkitzak esan daren moduan, gu ez gara Txina, gara herri txiki bat, Europan dagoena, eta beraz, ba, Europak osatzen duen bloke sozioekonomikoa, gertatzen ari diren tendentzia guzti horiek, gu Euskal Herrian bizi garen pertsonongan, pues eragin ekonomiko eta sozial handia daukate, eta ditugu tresna gutxi hoiei aurre egiteko. Orduan, nik igual kizkitzan zuten, ez, prozesu politikoan eman ditugun aurrera urratzen eta argazkia egiterakoan, begiratzen dudanean argazki sozioekonomikoa ez eta gure herriaren bai egun produktiboa den eta bai Euskal Herritarren bizi baldintzen argazkia begiratzerakoan, baian argazkia ez da horren positiboa, ez? Alde batetik ez ditugulako estatu tresnak, ba, horiei erantzuteko, ez? Eta bestetik, pues, etortzen ari zaigun erauntzia oso handia delako. Asko sakondu gabe, baina bueno, Europan gaude, Europa dago pues, maila geopolitikoan dagoen lehia horretan posizioak galtzen, ez? Eta pues, horrek esan nahi du, pues, bueno, behar dituela bilatu modu berriak ba, Europan lur hartzen duen kapitalismoak ba, bere burua berrasmatzeko. Eta testu inguru horretan pues, atirabidetako bat izaten ari da pues, Euskal Herritarren bizitzak eta lurraldeak prekarizatzea eta espoliatzea.